Egun hauetan Tolosako kanposandura gerturatu denak ez uste hartuko zuen bertan kamera, kable, aktore, zuzendari eta abarrekin elkartuta. Lasera Zabala filmea grabatzen ari dira egun hauetan bertan. Gaur zehazki, Lasera Zabala hilobiratu zituzten eszenak grabatzen aritu dira. Eszena eta eszena artean Pablo Malo filmearen zuzendariak pelikula hau nola egiten ari diren azaldu du. Más que miedo, lo que tengo es mucho respeto por lo que estamos contando y porque no quiero irme por ninguno de los dos lados. Tampoco creo ni quiero crear un panfleto sobre esta historia y siempre he pensado que tienes una historia muy íntima. Yo no estoy contando tanto una historia política, que eso sí es un trasfondo, pero yo lo que quiero contar es la historia de estos chavales, sobre todo desde el punto de vista de lo que pasó, pero también hablando de las familias y lo que supone para ellos la pérdida de los hijos de una forma tan traumática, ¿no? Pelikula grabatzen aurreko astean hasi ziren Baionan eta 7 aste beharko dituzte. Produktoreak filmea saltzen izandako zailtasunak nabarmendu ditu. Dena espero bezala joan ezkero irailean Donostiako zinemaldian ikusteko aukera izango delakoan daude. Izena aipatzen duzunean, pixko bat ez dela batera erresa kanpoan saltzea. Orduan Madrilen eta hortik bai ez da batera erresa honelako pelikula bat saltzea. Ikusi behar dute, eta beldurtu egiten dira, ez dakite oso ondo zelan kontatuko dugun, eta orduan ez da erresa. Gero finanziak eta lortzeko, banku batzurekin hasieran ondo, eta gero izena jakiterakoan, pixka bat batzuk ehatzera bota dira. Ondo doala, gaur goizean egon naz ikusten irudi batzuk, eta ondo doie. Egia esan eguraldiak ez du askorik lagundu. Pasadan astean hasi ginen Baionan, eta ziera nahiko gogorra izan zen. Euria, uholdeak begon ziren, antxe bertan, gero hotza bai. Orduan, gero nik uste dramatismo gehiago ematen dauela, baina arriskua hor dago. Talde teknikoarentzako eta aktoreentzako ez da bat ere erosoa horrela lan egitea, ez da. Ni pozik nago, uste oso talde tekniko ona dukagula, eta artistikoa bai, pozik nago aktore guztiekin. Kopiari gabe, publizitate eta kopiari gabe, 1.700.000 egitzi gora bera. Espero dut ondino ez dugu maitu. Kopiekin eta publizitaterekin, 2.000.000 gora, 2.100.000 edo 200. Amaituta edo montatuta eduki nahi dugu maiatzean, orduan festivalak ikusteko, zinemaldiaren batzordeak ikusteko, komiteak, eta espero dugu zinemaldian irailean hemen estrenatzea. Nun, sekzio ofizialean badago, beto, baina hori nik ez dut erabakitzen. Horren ostian, estreno bat egingo dugu urriak 15ean Tolosan, eta justo hor da urte hurrena, urten izango da 31 urte, 31 urte horrena, eta hori da asteazken bat, eta ostiralean, 17an, zinema aretutera. Aktore ezagunek parte hartuko dute filmean. Unax Ugaldek Inigo Iruin abokatuaren papera egingo du. Horren ezagunak ez diren aktorentzat ere izan da tokia filmean. Dituzziaten egiteko froga bat hemen, Pablok dituzzian, eta hortik aurrea, kastina egin nun, eta dituzziaten Lasan anai egiteko, anai zarra egiteko, Miguel Mari Lasa, eta hemen gabiltza. Gaur eguraldi hona daukagu, atzo hemen gertatutako istilioak gratu genituen. Alde batetik beldura ematen zigun egoera oso latza izan zalako, eta horri ez dakit errealitatea edo errealismo pixkat ematia etzan erresa, baina oso kontu gaude, nik uste dut oso ondo juntzala, eta gaur beste modu baten, baina baita ere gustora. Erronka da, beti izaten da erronka bat ez, baina nola kasu honetan bereziki egiten ditugun pertsonaiak benetazko jendea da ez, orduan. Nik uste dut alde batetik ere zama hori genetik kendu behar dugula eta argi euki naiz eta errespeto handuikin egin pelikula batera azken finean ez. Horatzen dut, reperkusio nahiko handia izan zuelako, ni gaztean nintzen, baina nik uste dut garrantzitsua dela gazteantzat eta bizi ez dutenentzat gogoraraztea, ezta? Eta holako proiektu bat egitea. Memoria bat izateko, eta guk azken finean hemen kontatzen ditu gauza objektibo batzuk, ezta? Gertatu zienak, artxiboetara bazoaz, bertan ikuste duzu,
bai Hierrian zertatu zen, edo aeroportuan zertatu zen, edo zertatu zen Lasa eta Zabalaren ikerketa guztiarekin. Sí. Nada.